Zapatek badute generorik, Harri? Nire ikuspegitik deusek ez du generoik, baina bueno. Oiek adibidez. Eskuartean dituzun horiek. A ber, bai, gizartentan bai, denai generoa jartzen zaio, oinetako ere. Bai. Harri, zu genero aldetik nola identifikatzen zara? A ber, nik ere abiltzeuten espresioa da, ez naizela persona bitarra. Ez naizelako identifikatzen ez gizon eta ez emakume, hoixe. Eta zergatik dugu, gizarteak orokorrean, zergatik du behar hori, hauek gizonak eta hauek emakumeak? Oie, arron eraikia dago eta arron barneratu dugu. Generoa dugu sartu bazer guzietan. Ez dakit, hori da binarismo baten bueltan bizi garelakoz. Eta Harri, zer esan nahi du ez bitarra izateak? Nik errango nuke hasi hor baldin bagara hori definitzen mugatzen dela, ez? Baina oinarrien izango litzateke persona bat ez dena ez gizon eta ez emakume. Ez bitarra izateak askatasun emate dizu? Neri ez normatiboa izateak ematen dat askatasuna. Bai. Bitarra ez izatea da normatiboa ez izatean barne bizitzen duten bertze zerbait gehiago. Trans ez binarioa zara? Bai. Zer da hori? Ulertzea zaila egiten zaien zerbait. Persona bat cis ez dena transa da, ez? Edo transa zara edo cisa zara, ez? Sortzerakoan ustezko ze genital duen horren arabera jarri zaio genero identitate bat, ez? Eta nola baitere horrekin bat datorren persona da cis dena. Eta hortik atratzen den oro, berdin du zein den egoera, zein den manera, hori da transa dena. Eta persona ez bitarra izan litzeke gainera ez duena bere burue ez gizontasun eredu etxi horrekin edo emakumetasun eredu etxi horrekin bat kusten bere burue. Umetako Harri neska zen? Ez, Harri ez da egun daño neska izan. Horitzapen garbi bat dutena da, hilerokoa jautsi zitzaitelaiken, nik ez nuen hainbertzerten datzuten hori orden izango zara egizko emakume, eta ez da egitzer nik ez nuen hola bizitu. Baina hori bai, bularrak atrazitzezkitelaiken niretako izan zen arras derrepenteko zerbait, sentsazio horrek urte honitz iraundazkit, eta nik bular txikiek dut, baina hala ere, ez, animeleko bularrak nituela edo, eta horrekin bai sufritu nenik eragarri, orduen ja, bai, obligetuen indagoen ordura arte izan ninteken persona hori ez izatera. Pubertaroak nirintzaten ikeragarriko kaltea, olako aldaketa, hori da niretako lehendabiziko transizio, baina hori da bortxazko transizio bat. Jendiak irakurtzen duzu zarela gauza bat etzarena, onik eta modu esageratu goko batean. Niretako idealena izanen litzeke binarismo hortatik atratzea. Zarena jarri izan duzu zalantzan askotan? Bai, erte batera, kostatu zait nire burue ni transa naizela ertea kostatu zaitik eragarri. Sentitu dutelako ez naizela aski trans. Irakurri dutelako denbora honitzez transa izateko modu bat eta bakarra dagola, eta pixirka hartu naiz ez dela ala. Trans izateko manera honiz daude, eta horro hartu naiz nire egoera dela erakutsi ez den manera batekoa, ez? Ez bitarra, bai, orai gara azaleratzen hori denan ikuste, ez? Transizio prozesu bat hasi behar duzu? Transizio prozesuekin aspaldi hasi nintzen. Gertatzen dena da, oraien behar dutena da, transizio, edo bintzat, hortan abiatuko naiz, kusko duze pasten den, transizio bisualagoko bat. Eta ibilbide hortan, zuk adierazten baldin baduzu, nahi duzuna ez dela ere gizon izan? Hori traba bat da? Nire kasuen ez. Tokatu zaizkiten profesionalak izan direlakoz, pues nire neurriko zapatile. Zein da zure helburua? Testosteron hartuta, zein da zure helburua? Ongi egotea. Ez dago helmuga bat. Nik ongi egon nahi dut eta punto. Eta horren, ohartuen naiz, hortako bidea hartu behar dutela. Erdibidean gelditzen diren prozesuak diela esatea txarto esan da dago. Zerra nahi zuzehazki erdibidean gelditzea? Itxura ez definitu bat bilatzen denean. Jo, baina ere prozesuan parte da, ez? Non hasitakitzen da, ez dakit. Niretako da, gehiago, zis ikuspegi batetik egiten den irakurketa, ez? Olako bide batekin hasten baldin bazara, bertzara jatu olako emaitza lortzera. Ez da, nik ez dut ola akusten, ez? Persona batek segitzen du bera izaten
prozesu horrekin hasi aitzin, prozesu horren bitartean, edo nik zerrakitzen momentutan. Nire buru errarotzat eduki dut beti, eta injustuki horrengatik, jaso duten guzi horrengatik, ez? Orden horrek denak eramaten datzu hausnartzera eta ulertzera, nola dagoen eraiki gizarte oso bat, eta artera, eske azken finan sistema oso bat eraiki dago honen inguruan, eta nik ez dut horren parte izan nahi, ez zait interesatzen, osea, ni hobekiago nago hortik kanpo. Neri bai iduritzen zait, badela ordu jendea hartzeko aski dela parian dago nahi buruz irakurketa konkretu bat itiaz, ez? Eta inkomodatzen badatzu, hausnartu zerk inkomodatu datzun, eta zantzek ez gai galditeko, ez eduki beldurrik, galdetu, eta baino galdetu pres baldin bazaude aitzeko.